Ongi etorri Sabin Arana Fundazioaren sari banaketara. Aurten mundu abertzalearen alde, beste inork baino gehiago eman duen gizon ospetsu bat izan da saritua. Euskal abertzaletasunaren sensibilitate guztiek bat egitea lortu du. Nafarroan abertzaleak ugaritzea ere lortu zuen. Eta 2014ko Sabino Arana saria Jose Maria Aznarrentzat da. Bai, Sabino Arana saria merezi du gobernuan egin dituen urtengatik, baina baita bere FAES fundaziotik egin dituen deklarazio guztiengatik ere. Bai, ahoa zabaldu orduko ugaritu egiten da euskal abertzaletasunaren sentimentua. Eta Katalunian zer esanik, ez? Eta orain txemango diogu Sabino Arana saria. Sentitzen du, baina Aznarrek ez du etorri nahi izan. Berak dioenez, Sabino Arana saria eta da, eta zue guztiok, eta zaleak. Hori da, Jose Maria Aznar, beti jotake.